Lehen De aipatu dezela, gaio dokumentala estrainatu dute egunotan, Antonio Diez Huertarena, eta hemen protagonista dugu, Aitor Frantzesena, kaixo zer moduz? Ondo, ondo, esan berko, amen. donostian eh, otia eta gaina hori... E, eh, Pelikula batekin, la, la letxe. Donostiako ez? zinemaldian, da, gainera. Donostiko zinemaldia, ez da gutxi, eh? Ez, <laughs> ez, oso no posikan. Nola sortu zen, Aitor, eh, hau egitearen ideia? Bueno, ba, gauza nikitsua geratu nitzanetikan e, o geratu nitzanean e, pentsatu nun danai esatia baietz Zer an horrela behin ez nitzan bakarrikan neongo ez da geldikan e, zergaitik nik nire bizitza guztian neon naiz gauzak asko egiten eta eta itxua geratuta nahi nun mm hori -hmm. itxua onarren da desberdintasu bat eduki harren e, alnun bizi leno bizitzen izan bezala ez Orduan danai bai esat da eta hori, ba, Antonio etorri zan bueno, etorri egun baten telefonoz deitu zidan, eta zantzian aber nahi nuen pelikula bat egitean ere bizitza gataz. Eta esan nion baietz. Karo, erabakia zenuen, danai baietz esan bertzen niola. Horrela, eta horri ere aurrea eta bai. Orduan argi ikusi zenuen zure historia zabaldu egin izen zenuela egintzen itzakela gauza berdinak, itxu, itxu egon aurretik edo, edo ondoren. Bai, e, gauza zan, e, ez nakin zertan sartzen nahi nintzen. Bai. Eh? Eta egila zan dara ez nakin ere bizitza e, erakustian nahi nuen, ez? Baina uh -huh. bai proiektu berri batei. Orduan, hazi e, ginean grabaketak egiten, ez zan, erresa izan, ez? Zerbaitik e, nere modu bizitza dakat eta pertsona batzuain nere txian eta nere bizi modua aldatzia asko kostatu zidaidan, e, eh, zati zuet, e, egila da, hirugarrengo guegunean, Da ere agian. Bai, illa danak etxea bialtzeitut, eh? Illa eh? e, ez, bialdu nitun etxea. Or, genioko gizona zarela orduan bai, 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 esan dezakegu. Bai, gaitikan, es, Makazu genioa ezin dezu aurrain gauza <laughs> eta gauza askoekin, eta gauza askoekin ez, orduan, eh? Orduan, Naiz, dana ematen detena, baino pertsonak ez madidate asko opiskate errespetatzen, ez dituta aguantatzen. O, eta, da, eta bueno. orduan, iaia, e, ia, edo denak bidali zenituen momentu horretan, Antoniok nolartu zuen guzti hau? Bueno, beraientzat e, ez duelako egia zaten, da nigez nahi zolakoa, baina egia zan ezkio beraien oso gorra izan da nerekin lan egitea. Zer gaitikan, bat baino gehiotan, zue pentsa honi nire bizitzan, grabaketa asko egin ditut, gauz bezberdinetako, desberdinetako, bai telebiztan, bai surfeko bideoak, e, eta ez duela, e, beak esatu, e, horik ez da, zer ikusi berrik e, pelikula batekin, baina ni badaki zer dan kamara baten aurrian egotia, ni badaki nolako entre comillas, entre comillas, zelako desastre dian kamarak, eta ez badia kamarak gioia egiten dituztena, borge, hei, kamarak eh, bateria bukatu zaiola, kristala ez da hola garbila, berriro grabatu, berda da, zer gaitik antal, opin, opan, opun, opin, opan, orduan, bat baino gehiotan, e, bukatze zu ba hori, ez? nazka naskain da, orduan, banakin, hau, erresa ez zala izango, eta hori gaina, profesional bat, eta horregataz ez dakat ez gauz bat txarra esan berrik, mm -hmm. dana hona da, Jon agirrezaroe profesionala bye, baino azako, eta pertsona bezala inkreible, benetan zati zuet, Jon bai. Agirre bai... Maite, maite korra, maite korra. Bai, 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 joa, eh, lan egite izenda, da, pelikunan, usten dut, eh, gauz onenetakoa esmada onena, ez? Berarekin, berarekin, bai con el cristalero, lentia jartze zituna. bai. Ah, bai, Josu, ba, parre batzu de la leche, bai, Ordan Nestorrekin, bai, Unairekin, es, eh, de los de sonido, eh. Beraiekin, rekin, vai, oh, bustia, es. Beraiekin, talde horrekin, ez da arazo bat ere. Baina, beste guztiekin ez ditut izenak esango, esate izuet, oso gaizki naiz eta ez diete erresa jarri gauza, baino aurreneko momentutik handia ja, ez zian gauzak erresa izan orduan, ba. horrela lako ez, baino bueno, beak itzeitia nahi badue nola izen lan gauza, horrela lako, eduko hola eduko, lako Bale, bale. Aitor, e, aipatu dugu, e, lehen etzinen itxu eta orain bai, glaukoma gaitza izan duzu txikitatik, eh, asko kegagien badakite, baino kontatu iguzu pixka bat, zertan datza gaixotasun hori? Ba da, glaukoma, glaukoma da, e, mm, zuk zartzen zaizun informazioa begitatikan, bai. gurua burua juten da nervio hori, Aha. e, ba, hiltzen juten da. Bai. Bale? Eta guain gauzak asko aldatu dira, ni jaio nintzen etikan, guain e, ia, tanto batzuk botata begietan, ia kontrola eukitzia baka zu. E, e, gaixotasun horregataz. Uh -huh. Baina nik e, jaio nitzanetikan gauzak asko aldatu dira, baina nire begiak ja txiki txikitatikan e, gauz asko in, bizitzakin e, mantentzeko eta segertatu da, ba, hori, e, den buan, ba, begi horiek... E, bai ba, puskatzen o o, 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 mermatzen o orrela jundia eta azkenian ez du aguantatu gehiago, ez? Bat 14 urtegin egin galdu nun eta eskerrekoa ba, bost urte galdu nula, zer tensioa hondo ondo jarrita zegoen beste gauz bat faiatzen hasi zen, claro. kornea, ez? Orduan, claro. a, torro, a, todo, a perro flako todo son pulgas, ez? Orduan, right. hainbeste korte eukita begiletan da hori, e, kornea faiatzen hasi zen, da kornea aurrenekoa erretxazo bat eukinun, uh -huh. Handikan bi urtea bigarrengo kornea aldatu gen duen, eta geratu zan puntu bat etzalaizten izten, da berriro itxoiten egin itzala beste bi urte pasata gutxe bera, beste trasplante kornea bat e, itxoiten, borgo baki kornea nudik anartatzen bai. dian, beste pertsona bat zuek bai. e, mandakuakin, ez? Bai. E, olatu batetan ero nintzen bera anbera itxo, itxoiten egin Ba, ez da, bi oiru azte faltako zian, nire kornea jatzeko, baina, bueno, txar, suerte txarra okin da, olatu batetik goitikan bera anbera da, lertu inun. Bueno, bizi ez, ez duzu, sekula galtzen, eta zuk aurrera irenduzu duzu, berdin, berdin, ikusi edo ez ikusi. Baina ikusi dutenak, bada jendea, pelikula dokumentala ikusi dutenak, zer diote ikusi duten hoiek? Eh, ez dizut ondo ulertu galdera. Esan nahi dut, eh, badala jendea, dokumentala, gaio dokumentala ikusi duena. Zer, je, zer esaten du jende horrek dokumentalaren inguruan? Ah, bueno, aurreneko eh, nik itzein deten jendeakin, ba, ez da gehiago, hogei, hogei tamar pertsona itzein de desberdin idei, o pertsona desberdinak, ba, eh? o edade desberdinetakoa Aha. eta ideia desberdinak e, usten nuna esango, dia, esango zidatenak, e, dane gustokoa izenda, orduan hori oso saia da eta eta hori horrela ama da eta hamendikan ertetzen ama da, claro. E, ertetzen ma da, ba, esan didaten gauzak oso polita izendia, orduan ez da git, e, nik hori zer gaitikan, ez nahiz filatzen bat baino gehiotan jende gatas gutxi filatzen ez, da itxue hon da gutxiago orduan, claro. e, pentsatzen nun e, ez zala, ainona o hain gustokoa izango eta hori horrela ez danian izan eta jendiak emandiaten kritika gozo nahi zendianian kiston maten dira. Claro, horrek ematen dizu. Gero, alaba agertzen da dokumentalean. Nola izan da alabaren parte hartze hori? Bira, irria atera zaizu, belarriti, belarrira. <laughs> Irri es que, zabala. Ez es que da niretzko. Hombre, seguro, eta zu alabarentzako ere, segura eski. Bueno, <laughs> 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 iten dugu, egunero piskate iten dugu eh, erritan da hori, baina bai. Hori egin berra dago, horrek ematen duta. E, oso, oso posikan da, bai, nola Bain, izaten da, orgullo, orgulloso, e, nola, e, e, Ba, arrotasuna ba, oso, o, sentitzen du bera, Oso da? sentitzen naiz bere gataz. Bai, eta baino bere parte hartzea, hor kamara horrean, eta gustora? Mm edo horrek ere... Beak e, aurreneko sesateu e, ez da la komodu eroten da ez zaiola asko gustatzen, baina mm -hmm. ni badakik asko gustatzen zaiola eta eta puntu hartzen ari dela. Orduan e, pelikulan e, jendiek esaten dunez oso ondo hartetzen da eta... Eta horrek berari handitasun e, bat emango jo aurrea, Uske. ba, ez dakit ze gertatzen gertatuko ano zertengo dan, da bereri haunditasun e, bat emate jo eta horire nik gusten dut bere bizitzan eh, E, puntu hon bat, o grado bat e, altuago emango bere bizitzan e, gauz asko egin da, ba, o, o, beste gauz baten ondo moldatuko dan gauza da. Sí, Azkenean ikasten ari da. O sea, Aitor zur zurfean, zur olatuak harrapatzen, oitua zaude, zein da bizitza honetan harrapatu duzun olaturik handiena? Nere bizitzan handiena, ba... Bat ba, ba baino goia da eskat, baino... Ez Ba, igual... Bilbon daun irtera, itx, e, itxasua daun irtera irri joan, e, nervionen irteran, daolatu bat, deitzen dana punta galea, uh -huh. eta egun baten hor hartu ditu ni usten nire bizitzako olatu handienak, baztakit lau metro, lau metro tardi horrela. Saio hau zurriolako butaka, deitzen da. Zurriola gustako duzu? Bai, e, guztuak adeten, bai, olatuak oso nadia, baina akarikan ambientia ez dela oso ona. Guretan zauden bakoitzian e, e, amengo jendia oso erreta dao, zer gaitik ankan botarrasko dao, duan... E, uretan ez dago ambiente oso ona, baino olatuak oso ona eta nerekin beti ondo portatzea etortzen aizen bakoitzia. Lehen aipatu duzu telebistan eta oitua zaudela eta ETB-ko gure kasa saioan hartzen duzu parte. Eta horrentzun izan dizugu, gainera karakterra baduzula antzematen, antzematen dugu, e, eh, gazteek esaten dutenean sin mas. Ez zaizola bat gustatzen sin mas hori. Beitu, eh, oso polita da, oso polita da galdera hori osuk esaten desun gauz hori, ez? Bai. hori ondo, remarkatzia o, o, o azpian nola da? E, marra bajartzia zai. oso ondo da hori zergaitikan Ni gauza esango nuke gaztei, ez? Eh, Zerresanek. Sin mas hori erabiltzen dute ez dakitelako egitaz o, o, o bizitzan egilea, ez? E, daude, e, gaizki erakutsita da kadeu jen guain datosten gaztei, zer gaitikan, jasotzeako dana inda dakate, bai? Dakate, e, ez dakit, amarr urtekin, amabi urtekin, e, mobila, balidona, zeiron, saspiron euro, ordenagailuak, e, dirua da kostatzen dana, bizikleta, surfeko tabla, trajeak, e, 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 patinetiak, eta ez bat, bat baina hogeiago. Orduan, segertatzen da, hainbeste gauz dazkate, eta danetikan handazkate, ez duela eserre baloratzen, ez? Orduan, hori pena bada, zer gaitikan, bizitza hontan, Bai arna sartzerakoan aizia sartzen den aize hori, bai euskila, bai itxasuan soinua, bai kit, bizikletan ibiltzia, patinetia, surfian, E, Bokaio honba hon jatia, o, o taberna baten pintxo bat ona jatia, o guztoko gauza jatia, hori edanak balora hori inberdituzte. Zer gaiti garen, baloratzen, bizitza ez da gu planteatzen nahi gehan bezala beraiei bizitza. Bizitza oso desberdinak eta bizitza oso gogorra da. Eta hori edanak esaten duenak sin maz, falta duenian, o konturatzen dianian faltatzeza hiela, e, guendakaten, E, gauz o errestasun guztioiek, flipau du. Orduan konturatuko dira, sin mas semateko baloria dakan. <laughs> Aitor, eh, esan duzu gailo dokumentala hau egiten pixka bat sufritu duzula. Baina bueno, ja egina dago eta gustora zaude. Eh, besterik eh, nuke? Bai, baina beste modu batea <laughs> beste eta, modu batean, eta eta beste ekipo eta bai, ese equipo, equipo igual desverdin, equipo desverdin aquí nes, bai, bain, ni que idatzita <laughs> jarrita gausak ni nahi dituten bezala izeteko. Zergaitikan hori izan da ez da esnakien gausa o ikasi bernun gausa da, eh amendikan aurrea papeles, <laughs> jarri, jarri berdian gausak ni pentsatzen dituten gauzak eta nola izan berdituzten gauzak, eta uzten dut danok irabaziko daula. bai pelikulak, bai beraiek, bai nik. Osongi, Ba, mila mila esker, Aitor, eta zorte ba... hon pelikularekin, bale? dokumentalarekin. Mila esker zuei, eta zati zuet, kriston guztu dago naiz, eta baki zuen nun nabilen, eta nun nagoen, lanun nun bizina izen, nahi dezuen gauzetako. Itzartuko dizugu, eh, Aitor, kontuz. Osondo. mila mila esker, eh?